Iloaren goian bian, animokia bakoitzak izan eguraldiak batera Iloaren horretan, uste dut lan dizutu. Nik, bajalik eta nazarretan hori egitea, eta nire izarretan principala. Atxarren dara, eskerrik asko. Nik eta egia beharkoa, hori guztietan, hori handi bakarria tegama zure zean, hori Lautaren abiaman izkeria probatuko da. Pasadan astean Nigeria, biarren Nigeria, eta eta gehien gozatuz, eta tegama ikusi egu